Jose Tandere dauzkagu gurekin, abada kapoira taldetik, eta kontatuko digute apur bat, zer dan haiek egiten dutena, eta gaur nola parte hartuko duten festan. Bueno, Andere, kontaiguzu apurtu bat, zer da zuek egiten duzuen abada ba, bueno, taldean? Bueno, guk egiten duguna, hemen taldean, Jusuzeren laguntzarekin eta egiten duen lan handiarekin, da kapoira zer dan zabaldu, oraindik ezagutzen ez dutenen artean, eta gero ba, tailerrak antolatzen ditugu, klaseak ematen ditugu umeentzat eta helduentzat ere bai, eta bueno, orokorrean ba, kapoira ezagutu araztea jendartean eta praktikatzea, eta kultura bezala ba, jendea Brasiltik hurbilago goteko, eta bueno, bauzka komponente asko kapoirak oso interesgarria direnak, bai deportaletik, bai kiroaldetik eta bai kulturaletik ere bai. Eta orduan berak asko kontrolatzen duenez, bai zabaldu egiten du eta modu ederrean eta bauzka ja ikasle berarekin egon diren ja urtetan egon diren ikasleak eta bueno, apurka ba taldea eratzea eta aurrera joatea kapoirekin hemen. Iparraldean berak eramaten ditu nahi dut esan estatuko iparraldean, ba, talderik handiena abada da, eta bueno, Josek egiten du lanik handiena. Primeran. Vale, eta Jose, cuéntanos un poquito. Hola, primero, buenos días. Nosotros somos de Abada Capoeira. Abada Capoeira es una asociación brasileña de apoyo a rueda del arte capoeira. Y luego tenemos la Asociación de Capoeira de Biscay, que es la Asociación Sociodeportiva de Capoeira de Biscay a Berimbau. Que vamos a hacer un gran taller de capoeira para invitando a la gente que pruebe la capoeira y luego finalizando una exhibición de capoeira. Y luego ahí tengo taller en la mesa de instrumento ecológico, como hacemos el berimbau, los instrumentos, en fin. Vale, muy bien, pues nada, que disfrutéis mucho del día, que vaya muy bien y muchas gracias. Vale, a vosotros, gracias.